38 urte dira Joxe Arregi zizurkildarra jasandako torturen ondorioz hiltzela. Joxe Arregi bera eta beste milak Euskal Herritar gogoratzeko torturaren aurkako eguna da otsailaren 13. Joxe Arregi hil, baino 6 urte lehenago torturatu zituzten Elisabeten Oseiaz, Jose Ramon Begiristain, Josetxo Zabaleta, Jokin Sarasola eta Jon Goñi. Juan Arangoa bera ez zuten torturatu. Bere arreba Amparo oso bortizki torturatu zuten, eta oso ezagunak egin ziren ospitalean atera zizkioten argazkiak. Guztia berriz bizitzea gogorra egin bazaie ere, garai horretan jasandako torturen salaketak erregistratu zituzten Tolosako epaitegian. Eta egin zietena argitara ateratzea da beren helburuetako bat. Ekarri zu eskumako eskue, hemen inok ez dotzu hainkein gota. Onutzatzu hau, baina ikumile ez. Zabaldu eskue, taluzetu atzamarrok. Ez bilurtu. Beitu ingu zeure bizimorue. Aber, arraizak ondo markaute dekozuz. Ensegida esangotzut. Dana lanbrotute ikustot baina. Ez dakipa. Hauetzate bape guztetane. Langileen borrokak oso gorra izan ziren, momentuk oso gorra ziren, eta orduan asko moitze ginen. Moitze ginen sentidu hortan, ez ginen terroristak, baizik, itegen du gure ongizate bat lortzeko, hortako ezan, borroka itegen du hortako. Ez genuen inorri, ez genuen inone odolik zeatu, baina gukin hola portatu zen. Oso gaizki. Frankismo garaie zen, diktaure, jende utzi izututa bizi zen, bildurrez josie, dena galera zita zegoan, kasik arnasa hartzeare galarazten zuen, eta izane, baineratik pasatu ginen eta hoxe, arnasek hartzen ez zion utzi, eta gu borrokatzen ginen, Euskal Herri eskubideen alde, langile eskubideen alde, diktaduraren aurka, eta azken baten Xabier Leten kantak esaten duen bezala, zer esan du, zer egin du, justizia pixa bat eskatu du. Edo beste kanta bat dion bezala, Euskalduna naiz eta Euskal Herria dut maite, eta horretxeatik kartzelara eramango naute. Eta hoxe zen garai hartako zera. Sortzen nahi ginen partidu edo gazten elkarte bat, Oibistaz komunistaz ginen. Ni guatzen naiz Euskalduna izan nahi nula, eta Euskalduna ez izatea ez nula ulertzen, zeatik ez, eta ez ziatela uzten monjatan ikasten nuen Tolosan. Ordunan, ez da iz bat euskeraz ere ezin gendun egin, etxoguk euskerare galdu egin gendun ia. Eta ni egoera hauek gaztea, ausarta, eta horren aurka ez, eta hola sinitzen, langilekin ere hortxe ibiltze ginen, guk naiz eta ikasketan ibili, eta frankismo gogaraia, eta injustizi asko, orduan horren aurka. Nik gure detentzioa garai hartako egoera politikoan pixka lotuko nuke, zergatik gu pasa genuen gure mailan lanen, orduan zen irailen izan ziren juiziok, prozeso de Burgos, txiki eta otaegi eta gero beste gehiago. Eta pasa genuen agostu, uztaile, agostu, iraile, haitu genuen, haitu ginen tope, bai pintada ziela, bai zea ziela, salto, barrikadak, zeak atzeneako segurtasun neurrik ere azturi baizatik inbarra gauza asko inbertzien eta inik ezien. Erori ginen, ondoren txikita otegi dena dakiun bezala ze gertatu zen, fusilatu zituzten. Ondoren hemen izan zen oso gorra, 2 egunen greba orokorra izan zen, Euskal Herri osoan.
Eta egoera politikoa behan ere zan oso larri, Franco hil zorin zegon. Ia bazamakin hilabete batzuk, bizi zala, etzala, eta zer egin ziela, beste egin ziela. Eta hor duntzan, akzio militarrak ere asko ziren, ia egune baten bai eta bestean ere bai. Eta hor dun, zentratu ziren errepresio gorra. Arrapatze zuen guztie. Eta gorazile, bakarren batek guanda demutxi esan zunen, gorazilek herriako nezako ez daula. Gorazile ezautik nolako dien, eta nik behintzat hilarte guztien eman goet, gukin herrikin oso gezki portatu dira. Fetxaitan Tolosako zezen plazan, jende ez du sinistuko, baina garai hortago jende goatuko, zezen plazan 404 detenituta egon ziren. Egun baten, no? Lekuik etzaukealakon, zean, eta besten, martuten ez egon gainezka, gu ginen gainezka, zeldak zienak bintzako 3 eta 4 eote ginen, greba orokorra gainean, Tolosa gainetik edaz orduan, 75 abendun, ez, 74 abendun 11 hasita, greba orokorra langile zekin, emua eta gosti eta beste, oso borroka gorrak izan ziren, eta errepresioa izan zen oso gorra. Kaso daude, gure bestelakoak, asko. Gero izaten zen, erabateko presioa. Guardia Zibila erabat, ze muitzen ginen langile movimentu horretan zer, Amparo baginekin gehiago implikatuta zegoela. Erabaten Guardia Zibilek registro. Amparo ere langile mailan, besteik ez. Etxe aurre atari noiz nahi patrola, jende zautzen etzin jendea, beti kontrola. Gazte ginen eta orduan, ez dakit, igual, baina pasatu da. Isajo hori, mantxasunek danak urrinek, sorizonak danak laburrek, lagunek asko eta asko hile joazuz. Beti buruz bera zauzta, zerrinete osu ba, horren beste sufrikarizo ere ikeko. Ta errematerako, datozen egun epe geru hau tatzarrauek. Igerri ezin duan da zeratik. Apur bat, alperra zara. Nahi arrebak proposatzen dut. Orduan, prestatua zigilun amano gauala, makinatu, zen uzgutxikoak bitetzen. Eta, egiten ginezela, prestatua zigilun ere arreba zarenak eta bion arte, eta abitu ginen. Baina, etxieran ikusten behian, barrotin zela, ordu papentzatu ginen egitean, eta baita. Eta matxik zantzen dira etxi, eta baina, eta hartu, guakendera eman ziren, pentsatu baken ikuzien baita den, eta aman, ginen hiru etxekin falta, eta arreba. Gu ordun eta oain ere Txaramako kuadrilla, nire esan duen bezala senarra Txaramakoa da, behare kuadrillan ibiltzen zan, noski, horre zautu ginen. Eta, batetik bestea mugimendutan eta beti xalxetan, sin maz. Urrin hasieran, nina izan dugatzen 6-8 edo amasen izan zen. Ez dakate nozioa ere beti esaten dut 8-9 egun izan ziren, baina aste bete luzea izan zala, hori oso garbi dakat. Guk egun hortan, nik ez duen ezerrein, paperak banatze ginu zen, nire senarra da nahi laguntzen nion, edo gurek, gaztenak ere, sortzen nahi ginelako
jendea mugitu araztea deitzen genien, ez? Baina orduan larun bat azan, hori guatzen naiz oso ondo, zeren zinetik atea ginen, zinea jo ginen, eta zinetik atea eta bai abisatu zigutela, kontu zibili, nik ez nakan ez ere izkutatzeko, baina jokin, behin bai gehiagotan atxilotua izan da eta harrapatua izana, eta aurreko, ez dakit, 15 lehenagore atxilotua izana, ezin izan zien ezer leporatu, tirokatu izan zen, Tolosa guztia itxi izan, eta nik uste amurro handi ezakatela ezin izan zuelako hau heldu edo han utzi, ez? Pentsatu nahi dut. Kuestioa da, oain existitzen eztan ja San Cosme San Damian Ibarrako sarrera hortan, paren kontrola zegon, gu lehen esan deten bezala zinetik ateatzen, eta ni Beotibarrea, etxea jun behar nula, bat hasi zen. Honela nahi, itxezun edo direuko zunik ez. Gara hartan etzion beste moduik. Eta atxealdea, antxe kontrola, haiek ez zuen behidatu ere egin, zein zuzien, behidatu zuen, ikusi zuenena, esan zuen benga kanpoa. Eta hortik aurrea ja, hasi zanan ez zuen ez galderik, ez ezer. Haientzako ja, gu erruduna ginen, gu izan ginen, Guardia Zibila akatu zuenak edo hil zuenak. Behin pasan itzen zeatik, Tribunal de Orden Publiko baina Audientzia Nazionala deitzen den hortatik, eta bere hortan gelditu zen, eta egitio. Eta gero hurrengo txandan, atxilotu izan duen izen, 1976ko apirilek 21. Eta gogoratzen naiz gabeko goizeko orduetan etxetik oinez, lehitzeko kuartelera, eta beti gogoan dagoetena da, hain oinez, esposatuta, da gau hartako isiltasuna, segulen aztuko, isiltasun due, oinez, lehitzeko plazati bera, Juantxo Arangoa eta bizi zien etxe hortatik plazati bera, eta gero gogoratzen naiz nola behitzen nun etxeko lehiota, eta argi utzi gitzalik, eta zerbait babesan bide edo zertzen, zer sensazio zen. Eta ni zer egin do basatet, eta daue sensazioa animari mata irire emaiten den bezala, eramaiten indutela, zerratik gero banagin ez gertatuko zen. Apur bat alperra zara, baina zentzun denen, zintzuen. Gentiek maite zaitu, baina larrei sufridu bikozu. Arrazoi sakonen bat dekozuzuk nunu, baina ezin egiabek zeinan. Gobernue bere inger guztizekin dator, zeure kontra. Polizizak, juezak, bankeruek, danak zeure atzetik. Kontuek atara, zeinete daba, zure errularri jori. Militarrak die. Orduan militarrak badakizue kondekorazioak eta gauzoiek oso ondo ematetue, eta segunda egur gehiago kondekorazio gehiago. Haiek garbi zakaten, hori kondekorazio horren bila jongo ziela. Nik hoi gero ulertu dut, bestela ezin de sinistu alako, gorroto alako egoera, nola transmititzen zuen edo nola emate ziguten, ez, tratu hori. Irailen ite ditut urteak, hasik 10 lehenago, 15 lehenago, 17 urte egin berri nituen. Bainera, golpeak, hankanazpitan, barra batekin, golpeak, barila batekin, kirofanoa, mai istu batean, bizkarra guzti dana odoletan jarri ziren, kirofanokin. Toloxe lehitzeko kuartelen sartu, eta goizeko orduetatik laueta izan duzen, kolpek. Agoratzen naiz, espiniletan, botan, puntekin kolpek, biotetik hola xetiatzen zieten. Nik ez nun deus egontatzen, eta goizeko lauetan japaken utzi zien. Eta urrengo atxaldeko iruterdik arte ez naiz gogoratzen deustaz. Ez da egit, ez loik egin ez da egit deus. Dauge buru txurin dauget. Eta holaxe, urrengo eunen atxaldeko iruterdik inguru hortan, Amparo Arangoa tabik, lehitzeko kuarteletik hartu, eta Guardia Zibilen patroleo zeitako baten, bi holaxe parez pare, eraman ginu zen Tolosa. Piska biden itziken ginun, eta hola, piskat elkarregiek gauzek komentatuz, da alako baten galera zintzuen. Itzik ez egiteko, Tolosa jatu, eta antxe ezkerreko besoa lotu barandilei, eta esan ziten, arratsaldeko lauek eta laurdenati, eta hemendik ordu laurden batea zu pasatuko zela. Eta erantzun behar duzu, honi eta ari. Bale. Nik bakarrik guatzen naiz kartzela junda, lehen jokinek esan du. Antzauden orduan, marraztenen zauden, orduan zien noan dioken, eta 5. asamblea eta 6. asamblea ziren orduan.
Sexta asambleako direzio guztie, biltzar txipi guztie, erorita antzauden. Osoik. Eta miliko, bueno, gero ze milik. Quinta asambleakok mordoa zen baita ere, mordo bat. Eta guri ikustezion ze egoereatan ailatu ginen martutenea, eta ez zuten sinisten zala ORT-ko ginela movimentu zean propaganda asuntoakin gehiago beste akusazioik ez genuken. Ez zuten sinisten nola ailatu ginen, nola matxakatuta ailatu ginen. Ez zuten sinisten. Esaten zuen, zuek gutxinez, agarpatu zizue kamionka armakin da esplosioak egin harrapatu dizu eta o baten hilketa zatu izu, ez. Txikituta. Fisikoki eta eta moralki ni te cuento. Eta hola, handi 5 minutue hasi nintzen Amparon Jesu Kriston karraxi entzuten ino. Karraxi izugarri. Ikusi ez du nintzen, nio karraxi entzun bai. Eta esan bezala lauterritan hartu, eta pasazieten pentsatzen du muñekaz bera izango zela, despatxu batean, maien parez pare jarri eta galdera egiten da. Nik ez da ideuse, eta ni ban egin minut, ez nagoen esan berrik. Eta aurrengo pausoa izan duzen, ondoan jarri hazi. Galdera berak eta nik ez ezkoa da. Orduan hasi zen ja Jesu Kristo muterrekoak. Ni deusez, zutik besoak atzen esposatuta, eta galdera bera, ni deusez, da, okabile egin estamoan, arnasei gabe, badale. Alago baten esan zuen, honekin ez da deusiteik eta eraman bainera. Eta bainerara eramaten ninduten bitarten, gelditu, bajerako ate bat, ezkerreta gogoratzen naiz, ireki, eta esan zieten, gede askomak edautu konpainera, eta han ikusi nunik Amparo lurren hilda bezala, han ez zen deuse moitzen. Zen deuse moitzen, hilda zebala maiten zuen. Eta gero, gaina goratzen naiz, buzo mono bat laneko tiportakoa jantzita zeugela, eta gero ala esan zieten bere bigotek, kontatzen zuen hori. Zuzenen bainera. Eta bainera, gogoratu, holatxe sartu eta antxe, begi bizten dauket. Arrapa duzi kendua hazi, birutxik jarri, larru horrik, manta bat hementxe bizkarren, esposak mantan gainen, eta bainerako ure ikusi nunen jasanun, hau zer da. Zigin-zigine, lokaztuen, loitue, ezkerreko txokoan agoratzen naizen naranja eta platanoa zalak ikusi nitula, eta baita ere, kalparra, personan kalparra, atzaparra hartzeko moduko kalparpili bat, hoxe ikusi nun, da, bueno. Eta esan ziten, cuando hayas a cantar, levanta las manos. Orduan, burue barrena, gorbutze kanpoan neuke, baina burue barrena. Da, ja, ikiotzen hasten zaren, zure reazioa normala, ez, besoa gora. Ke? Da, mi deus ez da, berriz, bera, zebat aldiz, auskalo. Holaxe, handi gatera ninduten, eta holaxe guarda zibilez inguratuta, handi genbilutxik, eta guarda zibil batek esan zuen, le habéis aplicado los electrodos da, orduan ja, esan, orduan bai bildurtu nitzela. Ordu arte hasi nitzen. Eta karraxi gehituta nitzen hasi ikatu beharren, ondigen hasi. Onta ez da eskubideik, emakume txigitzen nahi die, hiltzen nahi die, eta nitzen hasi. Nio elektroa gehitu nuen, hola ino, hau ez. Baina elektroik ez zienin, da, seguraski, orduego alarma guzi saltatu zien Tolosan, komisarin Amparon egoerangatik, eta hoi susmoa dauget, susmoa besteik ez da. Eta hortxetan gelditu zen. Orduan betirako nahi, ez dakit, badiek gauz batzuk betirako gelditzen dienak grabatuta, eta bi aipatzeati, bata, Amparon karraxieik, nire bizi uzin eamanen ditutenak, eta bestea bainerako itxolarriu eta gaina handik oso goan dago eta alako baten indarka bat inun, ituin behar, eta indarka baten jarrintzen gora behire, eta gora behire jarrintzen hau zabat-zabale garnasa zinartuz, eta katilu bat egin, ure agora baten zien dago izen, kerarri. Pixka kontutan izate zuen, bokadilon bat jate gendunen etxeti eman dakoa, eta gero bainera sartzeko, denbo bat urte ziun, gero ez, baina sartze ziunen, ikuin egin du, bukatu, zatik hain gorra zen, aizkena gelditzen ginen, kontu igabe gelditzen ginen, sentidu. Eta, bueno, Eibarren torturatu zien, Donostin torturatu zien, toki askotan,
baina Tolosan bezala, Tolosako pasagen tratue, bezala etzan bestetan izan ez. Baita ere gorra Donostin biru lekutan, eta Eibarkoaren ego gorra izan zen, baina urtaino guaz. Bueno, handik seituan esan eten bezala, horrena belauneko jarri zigutenan kanpon, baina gero segituan ja kuartelea mantziguten. Kuartelea sartuta seitun, ni arpegitaz lehen ez ditzen goatzen eta bain ere. Eta gauza askotat ere ez eta hobe, askotan pensatzen dut. Baina jokin arpegitaz oso ondo goatzea eta beha beti esateit lehenengo ua sartu ginenen muñeka azala, ni bai goatzen naiz tipo bat, super prepotente, gaiztoa. Netzako iruditzen zaiten brutala, sartuta zaitu, lehenengo hostia, lehenengo hostia beak eman ziten, eta lehenengo aginduare beak eman zuen. Sartu orduko lehenengo hostia, eta zaitu nazi zien, etzanda jarri ziaten lurrean. Kare zituzten gerriko batzuk, manta bat, txubaskero bat, ez duen zer ulertzen ze gertatzen zanan. 16 urte nauzken, emakumean itzen, horrek ere bere ondorioak izan zituen. Beraintzako zen, jostailu bat 16 urtekin bere eskutan, etzanda jarri ziaten, eta, seitun kroketa bat bezala, bildu ziaten, lotu zitzkiaten biankak, bibeso, eta hor nun ikusi nun bainera. Bainera txarra, oso txarra, baina lotuta eote hori, zintzen duen inungo movimentuik egin, zertxorez. Zer sentitu nun? Ez dune zer ulertzen. Zein, eta hau zer da? Gauz bada aitzea, bau ite zuen, beste ite zuen, nik ez dune zer ulertzen. Nik bakarri dakit, lehenengo momentutik, ua bukatzea nahi izan nula. Nik hau ez de gehiago sentitu nahi, ez de gehiago bizitu nahi, nahiago nun handik ezatea, zoritxarrez, atera eta jarraitu ingen du. Ola juntzien, 7, 8, ez dakizen bat egun. Nei, ez dakizen ba galderak itxezizkiaten gauza kontatzeko, nik ez nakan ez zer kontatzeko, zer txorez. Bai, hori Montesku nik egin uzela, orduan pankarta batzuk, inprentila txikiaiekin, goatzen zeate zenbakik eta letra jarrita. Eta goatzen naiz, momentu batean nin nolabait handik atera nahi nun, nire etxean ere, enteature ez urrungo egun arte. Nola ba, orduan telefonok eta gauzoiek ez ziren enteratzen. Eta esan nun, nolabait, ni beraiei sinistu, zerbait kontatzen banun, han bukatuko zala. Sinistu, hoxe nahi nun da. Eta esan nien, baietz, 2 pistola nitula gordeta Montesku mendian, eta nauzkela. Garea juginen. Hanetzen ez pistolik, ez ezer, pentsatzen zuen, bantzion inprentila txiki bat, pankarta batzukin eta ikurrin batzukin. Takiz ze izan zan hobea ez. Han bakarrik, Tolosan gainean korritu zen nahi askatu intziatela, orduan ja beraiek bazekiten hori, eta esaten ziaten, hori, betikoa ez, pistola jartzen zizuen, eta esaten zizuen, hemen tiro bat ematen baizeu, hemen txegalituko zea ez, no te van a tirar nadie, te vas a morir como un pajarito, aquí te vas a quedar, eta egia zan, eta laxe zan, orduan, kontuatu nintzen, buatzala bukatzen. Ez hori esan da, ez beak aitu nahi zuena esan da, eozin modua ue pasen bertzala. Bueno, dena dela den, niri gauza handik ez zietenin, deitzeko kuartelea eman zioten, beste lagun batzukin egon duritzen gainean, orduan dozeneri bat gola kuarteleen eukitu zioten. Eta hori, galderak eta gero, fokosa eraman behar zioten, bezala esaten azaldu zienan, 2 tipo ezautzen ziren, lagango guardazibiek eta ezautzen zen. Baina, pensatzen dut izan zitizkela muñekaz eta Bibian ino izan zitizkela. Hartzen zuen errespetua, ya veréis como habláis. Ya hablaréis tranquilos, bueno, pues binipin, antxe galderak eta hor, Abik ordu bat aldea edo derrepente fiskontzaratak eta antxe kuartelen zerbait raroa pasatzen zen bezala. Eta,
guk ez ginen, deus de movimentue antxe zerbait raroa zela, bai, baino ez ginen beste deusen berririk, ez? Da berriz, etorri zetzien beste guardatzen bai. Bueno, igual, tematxara zen, arrituta gelitu nintzen. Zer, ni justamente ni, eta beste venga, pues pasa, que tenemos que otra eta berriz interrogatzea pasatu ziren. Galderak eta hola berriz egin, eta, bueno, etxe abiatu ziren. Eta etxera joan, pozik asko noski, eta gelditzen zen, beste amaigarrean berrien, nola bat ere zeiatu behar ginula berriz, Tolosara joan da, zerbait lortzen ginen. Eta horrengo unen enteratu ginen, ingresatuta zegoela ospital. Jaben hori sartu zien Patxizale eta Leitzarra eta abogatu eta gero Jaben, eta Jaben zen garai hartako sindikato vertikaleko paper arte grafikasko presidentea. Eta Amparo baita ere zauken bere kargue paper eta arte eta horregatik sartu zen Jaben hori. Eta gara zibili eskatu zioten baimena, haizu gauze personala zela eta berutziko altzioten, da gara zibili nomait despistatu zuen, eta orduan hola xatezketen argazkik, ez? Bere arrebak ezin argoindik askozkino okerrago, pasatu zuen ere anaio, hortan ez dut puntik. Hiru egiten zuen ezkoten berretatu. Galdura pasatu behar zuen, berakin egotea utzi ziun. Zegoa. Eta, bueno, egin zioten bainera, zioten kilofakoa, eta, bueno, dena lartuta zerbait konfeta zioten. More. Eta, hoxe. Jende asko dagoela asko sufritu duena, horien artean da Juanen anaia, esan duna, desfiguratua, asko sufritutakoa, eta nik uste horien errespetuz beraiek, beldur hori oraindik sentitzen duelako eta ez duelako ez zerre atera nahi, pentsatza zuen nola bizidian, horien memoriz, beste batzuk hau doana atera berdegula. Zeren hori da persona batez asko torturatu izana eta ezin duna. Momentu honetan ez da ipatu ere. Amparo nintzen famosa, argazki horien gatik eta lehen esan den bezala ez da, baino nerean horiek 300 ze pasatu zituen. Eta gero, bera hain beste txiki, eta gero, bere arreba erakusten zian, bez, como estatu hermano, por tu culpa, ez? Antxitea, zan egizor, psikologiko hori, nola erabiltzen zuen, ez? Positxo gaitu garrasik egiten zituen, ez da? Oire durigabe sartzen zela beren plana, ez? Torturako. Baina izoten, situazioik ikaragarrik eta ez nahi izatea berriz gogoratzea hori oso normalak izatzen. Neonebide oso Baina beti esaten dut, muñekaz, torturak, ez da hor bukatzen ondorioa. Ze eragina dun, nire kasuan behintzat, 18 urte ditula oraindik hainitzen horren ondorioa jasotzen. Askotan edo batzutan kontatu ez, pelikulatan ikusten deu el bueno y el malo. Egia da, nire kasuan mintzat, hala izan zan, ez? Batek itxezun el papel del bueno, eta bestek itxezun el papel del malo. Psikologikoki burua jate zizuen. Batek kontatzen zizun histori bat, besteak bestea. Batek esate zizun, zure senarra da, eta bere familia da kulpa daukatena, beraiek sartu zaitu hemen, eta besteak, ez, eliate bai udar. Azkenean zan, bestea. Edade horrekin, ez nun ez zer ulertzen, ni nahi nuna zan, bukatu eta bizitza berri bat iten hasi. Nik lehen esan deten bezala Beotibarren bizi nintzen, nire ama hendik hor bizi da, zorionez bizi da. Eta autobuseko parada juten nintzen. Ia eunero hortzen dauzken, el bueno y el malo, burua jaten. Fisikoki oso gaizki bukatu nun.
tratamentu asko edo batzu jaso behar izan itun. Ordu nire etzan erresa, etzan laguntza psikologikoa. Ordu nik guatzen naiz herrian zegon mediko de cabezera garai hartan, nahiarek asko zorionez, asko lagundu ziten. Zeren ordun, segun zenbeikuna jute zinen eta ze kontatzen zen duen, haitu behar izatezen duen igual oaindik handigoa, ez? Zuk ikusiko zunun sartu zean, zuk ikusiko zu zein dezun, zuk provokatu dituzu, zuk. Eta hoire zoritxarrez bizi izan gendun. Orduan esan deten bezala horiek ziaten paken uzten, eta azkenen 18 urtekin erabaki nun hemendik aldeikia. Andaluzia junitzen, Huelban bizi izan du nitzen, eta hor ere sorte txar batekin ez. Area iritsita seitun, zenekin topatuko ote ginen, kalean gindua zela, eta gure torturatzaile batekin. Han bizi izan, bai. Gero hil zan. Baino arpegia bai. Zeinete daba, zure errularri jori. Horrekino, nun botaka zara baina? Araba, karo. Ez araba euskaldune? Euskaldun jaixo ezkero? Ez da harritzeko egero suerte eskazaz bizitzie. Euskaldune, zara tarra izetie, indixu izetie, ero baltza izetie lako eda. Eneuke egon gure, zeure kolkuen. Ez aitez gelditu, egundo losorruen. Deskantzu barik, ibilirik oso. Baina ez aizala egundo, harrapa uste bakuen. Ze edonun ta edonoz, akabauko zaitue. Ondo ikustezu? Segituan baita preso komune batzuk, osea, antzaudenak, lapurketa gatio bat, eta beste, eta laundu zigun, zatze, kolokatzen, dioken nabe eta pasa baino lehenago. Eta gero berrizia zean sartu ginenen, oso ondo laguntza izugarri izan genuen, ni mintzet oso rekuerdo hona dauke, kartzelakoa, pentsatu. Kartzelako rekuerdo hona dauke, ikusita aurretik ez pasan nuen. Hoi dana 17 urtekin. 16 urte, nik ezin nun, orduan maioria edat 18 urtekin zan, alare kartzela mantziaten, martutenia junitzen, han ja, ahotsak horritu zan, emakumeek oraindik biziri daudenak eta lagundu ziatenak ez. Korritu zan, oso gaizkini joala, lagundu ez dakiz zer, niretzako izan ziren nire amatxo guztiak ez, han sartu nitzenen. Ez nauken edadea ez, horreoteko ez oidana guztia pasatzeko, baina kartzelan eoteko ere ez. Bera ibosaxola, nire fitxan ez zuten izena jarri. Garai hartan pentsatzazue, niko hain, beti esaten dut nire ama zorionez bizidan, nire atxe zoritxarrez juntzan, baina esaten dut nola laguntzen zuten, naiz eta ez enten ditu beraiek ere, oso garbizakaten, oso justu ezala nik itxenei nitzena ez. Eta bere laguntzeko modua izan zen, nire senarran atxezana, nire atxezana eta koinadu hauen dibizidana, esan zuen hau ezin daula gelditu eta kotxe hartu eta Madrilea. Juntzien, audientzia eskatzea, orduan pezes barbat zana, esateko aizu, hau ez da justue, injustizi bada, auskalo nola jaso zituzten edo nola, baina, recuerdo, beraiek gustora etorri ziren nunbait. Kuestioa da nik handi denbora pixka batean 50.000 pestakin ordun, fiantzakin. Dirua zala ere, zan beste represio modu bat, zari gure etxetan ez zion diruik. Hori lortu egin behar zan. Eta hola semintzat, Franco di laurretik atera nitzen. Ez dakit nolaz, oan dio ez galdetu ere, zatik genez atrebitu ere galdetzea. Ne arribai eta bat eta beste nola bildu zuten diru eta osaba bat, hiltzan eta beste eta hori, diru bildu eta egun beren ata ginen kartzelatik. Elita biok. Ni uste dut atan itzela konzintzi gehiago ekinan barrundiken seitu behartzala. Seitu behartzala borrokan, maila batean. Eta seitu genuen, maila baten obestean seitu genuen. Horren beste gazkillo.
neure esatekoek 200 peseta baino ez. Ondo merkie, kalien dabizen prezizuekaz konparetan guzu, zenbapida bat bizitzeko. Dana dala, nik zoritzarrari deskuentu eitozet. Ta hain melankoliko gerau ezaitezen, kafe bat atarako zut. Keile darixola. Kanpoko lanburu artera urte jeran, urdaile sikiera, epela eruen deixun. Arretuta galitu naizela hau dana atera danen, zenbat jende, nahi jende asko ezautzen dit beste gauzengatik. Ta jende horiek gerturatzen zaizkit eta esaten diate, jo, zuri ere, bai, neri eta edozeinei. Transizion demokratika hua, no ruptura izan da, gure borroka hori izan zen, baina izan lortu. Laroita batean, oan dioken ere, Jose Arregi, Madriden detenitu, era egin zuten, torturaz. Tortura erabili izan da sistematikoki, da izan da estadu kuestio bat. Hoi, garbi. Tortura zaioi, baina zeba bestu dauden, eta saiatuko ba, zerbait dutzen duen. Baina, nik, ez zeit iruditzen, hainbeste aldaketa izan denik, da berroita urte asko dire. Nahi dutena da, jendea jakin ezan. Horixe. Muñekas, Bilien niño, o Melito Manzanas garai baten, ez? Baina oin atzetik zegoan estatu espainola, estatu fascista. Eta hauek azken baten zien haien morroiek, estatu fascistoien morroiek zien. Prestatzen zien hortako, eta heli gaipatun bezala, benga hemen meritu eta gora, eta kondekorazioak eta posta. Eta la jaso dituzte orain kondekorazioak. Estatua zen, estatu espainola, estatu fascista, tortura sistematikoki antolatuta zeugena, eta zergatik eta zertako, inorrez moitzeko alde batetik, sufriarazteko, beste batetik, moitzen bazera, bada izo zer datorkizun. Gauza berbera, eta orduan, zein ausartzen zen, ez? Izan zan bat, beste, sistematizetorren gauz bat. Horregatik, batzuk ez du preskribitzen, horregatik, alde horretik mintza suerta izan deu, jarri ala izateko jarri degun salaketa. Josu Ibargutxi frankismoko plataforman aurkako zean bidez, lehenbiziko pauso izan duzen 2015ko azaroan augeraz paliman Tolosako notaria izan, testigantza azaldu eta poderek Argentinako abogatu batzuri eman. Hori iritsi izan Argentina eta nahintzat hartu zuten gure testigantza bat eta beste, eta Muñekasen estradizioa leheno aipatuen bezalaia, Servini epaiak eskatuta dauka. Gero hurrengo pausoa izan duena da, horixe bera, Argentinako abogatu gintzena, oain berri Tolosako epaitegin inda. Salaketa hori sartu eta izendatu ginen baitara aurretik notari izan, prokuradore bat hori aurrea eman ahal izateko. Eta oain, espero duna da, epaitegitik ja dirigentzik eta autoa irigitzen duen. Tramiten hartzea hori. Tramiten hartzea. Ez palin badu irigitzen, horrek esan nahi du, ez duela aintzat hartu gure salaketa eta punto. Eta dirigentzik eta autoak irigitzen balin baditue, horrek esan nahi du, behar bada, inputatu dezakeela Muñekas kasontan, behar bada. Esan beharra dago, Euskal Herrin lehenengoa dela, baina estadu mailan bigarrena dela. Valentzien ere dagola beste kasu bat, bere garaian Partio Komunistakoa izandakoa eta torturatua izandakoa, eta hoi badirudi aurrea... Arina tramiten onartu indie. Iriki ditu egia. Gu dakiguna da, gu Tolosati pasaginan, eta gu dakiguna garai hartan, hori dokumentatzea bado, Muñekas dela Tolosako komisaldeiko arduraduna. Eta kontu zibili, hortiziar. Ze izen bertz, ondo zoru eda mundu hau bizigariena. Zu osaba zeina, zaide basua, zaide mat bainanakoa, haidia zaixena bazmaidana, kuboz baidena bakiana da, naibia zuaz... Taliteke bitarten, tramitoke ez, dirauen bitarten Kapitan Muñekas
hiltzea, adinengatik bakarrik, edo lokasea. Baina, alare, hori gertatuko balitze, guetzagoia garaipena da, hau, kanporatzea, komunikabide eta zabaltzea, eta gero lortzen balein bada baita ere, dirigentzi girigitzea, eta baita ere lortzen balein bada, dirigentzi girigi ondoren, kapitan muñekas inputatzea eta bardabar, hori guetzagoia garaipena da. Eta gero, testigantza jasotzea, eta gerorako, jendek, gizartek, euskal gizarte jagitea, hemen haure gertatu zen. Hori guetzago garaipena. Eta bankilo baten esita ikustea. Eta bankilo baten eserita ikustea ere, bai. Zeharra hartu nimentzat. Bai. Ni gustora galdetuko nioke hori bankiloan eseri ezkeo, Anpara Orangoan irudi gehiakutsi eta zer dago zuzateko? Tolosan epaiketan jarri gendunen salaketa, nik zerbait berezia sentitu nun, handikatean itzenen. Ez dakit zerbait balioko duen, baina nik uste denak ez gendun hitz bat esan, baina dena besarkatu ginen ez gendulako espero horreaino iristea ez. Osa, gutxienez hori salaketa hori jarri digute, onartu indigute, existitzen deu, hau gertatu da eta hemen gaude. Jende pila guetzago bat zen, zure zen. Ni orduan konturatu nintzen, zenbatetaineko garrantzi daugen batentzako, babestu ez daudela ikustea. Gu askotan tokatu beste jende batzu babestea. Zuri tokatu zaizunez, zu babestu ez daudela eta herriko alkatea bertan antxeze gurekin baten eta hainbeste. Eta Tolosako alkatezare, bai. Eta gero herrin bertan jendeke, aizu, jode, lehenkoan ikusi zaitut Euskal Telebistan eta ez dakiz zer, eta zurean aurbiltzen dena herrin bertan. Eta beste batzu gohartzen zara behira dagin bakarra aztizu deusaten baino badaki zurea. Impunidade guztie daukate, garreunen seitzen dute kategorizo iota gainetinez, egon dien denuntzik egon da, estradizioko bai Billy el Niño, Muñekase, Argentinatik enan, Servini epaile egintzun zeak ekin. Daukea impunidade osoa estadun partetik gen. Ni beti izaten dut, zakurre dienak, hemen horregatik beti gorazi izan dio, txakurrek esan dio. Txakurrek nausi segulan ez diola ostka egingo. Ta nausik, bere txakurrek, beti ingo itxula defenditu, ostka indienai aurren. Zorionez, momentu honetan, Pako Etxeberriak lan asko egintzun eta egin du. Eta guain dela, nik ez dakizen bat urte, beraiek jasotzigun testimonioa. Eta orduan kontuatu nintzen ni noainoko grabetasuna edo zer bizi izan genuen, ez? Horrek atera izan zigun gure ahotik gauz asko atera eztienak eta oraindik asko kostatzen dienak, nahi mintzat. Orain dela 23 urte gertatutako atxiloketan, 23 urte nituen orduan, eta kuriosoa da, orain berritu dau eta hau eman du zin inori kontatzen. Nik hola bikoteai eta gutxiri, oso gutxiri. Nere amak oraindik esateit, orain, haitzen dunen esateit, déjalo ya, no cuentes nada, ya bale, ez du nahi. Beldurra sentitzen du, normala, ni sentitzen detena eta beak sentitzen duna, ez? Baina gero, hoi dana jasota gelditu dala, ez dakit satisfazio bat ere ematen dit orain. Hortarako balio balimadu jendeak sinisteko, moitu arazteko eta denak exigitzen hasteko hemen dagoen impunidadea eta justizia eskatzeko, ongi etorri izan dedila gure deklarazioa. Eta kontu zibili, hortiziar. Ze izen behar, ondo zorue da mundu hau bizigariena. Zu osaba zeina, zaide basua, zaide matbainanakoa, haidia zaixena bazmaidana, kuboz baidena bakiana, naibia zuaz Esperantza, justizia nola izango dugu esperantza oain arte gertatu danakin eta gertatzen nahi danakin. Oso zaila da. Baina, klaro, horrekin ezin dugu gelditu borrokatzen jarraitu behar dugu.
borrokatzen. Oain artere urtetan, Euskal Herria aldatukotea, ez dakiu baino jarraitu beharko dugu borrokatzen eta saiatzen, aldaketa hori lortzen. Bestela, beraien inpudia den azpian bizituko gea berriz. Beti gehatzen zaio, eta gehatuko zaio hile arte arra bat hemen barrunen, ikusita, guk pasatakoa pasata, oango gazteak, askok eta askok, oik pasatzen ari direla. Edo kantante bat, rapero batek aldein beharra izan du, bestela 3 urte kartzelan sartuko zutelakon. Hoi die gauzek oandala 50 urteo kontu die. Ordu gune gertatzen zen. Baina hoi garre unen, behar esate dutenez, demokrazia konsolidada batean, hoi egunero kontu da. Garai nahi diena, eozer. Hoitenak pasata ere, kriston humorea daukeula. La hostia. Kriston humorea. Jute jantokin, ni binetin, ni jartzen dut, humorea toki guztietan. Hortan daukeu, hori ez diuken du. Ikasi dugu horrekin bizitzen. Ezin izan dugu, ez deulako nahi izan, baizik. Egoera, denok ezautzen dezue, bizitu degunarez da hobea izan, orain arte, eta orain bizitzen ari gana. Modu batea edo bestea, denoi tokatu zaizkigu etxean, zaunak, ilobak, anaiak, edozein, atxilotua berriz, kartzelatua, torturatua, berriro bizitu beharra. Orduan, ikasi dugu horrekin bizitzen, salatu dugu ondoren etorri dian gauzak eta salatzen jarraitzen dugu, eta gurea gordeta. Oain, egia da, badirudi, hau dana aldatzen hasi dala, zorionez, aterain behar dala, beti esaten dut, buruak gure kontzientzie eskatzeigu garai batean alagendun eta oain ere jarraitzen dugu zorionez ere, hoi ez digute kendu, indarra, respetua, kontzientzie, hoi ez digute kendu, ez dute lortu. Orduan, askotan esaten den nahi bihotzak esateit, hau dana, ze gogorra eta berriro berritu beharra ez, baina kontzientziak eta buruak exigitzen digu hau kaleratzea eta jendeak ezagutu araztea ez. Gure hitzak esan berriz esan, ez daitezela ahaztu, ez daitezela lan. Elur gainean txorian parinek, utzitako arrasto zail, ederra bezala Iaida zaila zuinin, skotz baiden neikia, gizon galdua, nork lagunduko, miseria sufri dutena.